Pasaden irailean ekarri genuen mozio bat udalbatza honetara eskatzeko udal gobernuari izendatu zitzala area tensionatuak hiri honetan. Eskatzen genion legeak eskatzen duen bezala memoria justifikatibo bat egin zezala eta ekintza plan bat, baina esan zitzaigun PSE eta EAJ-tik eskumen hori etzela udalarena eta jaurlaritzarena zela. Horren ondoren, urrian, kaleratzeak estopek ekarri zuen mozio bat eskatzeko hain zuzen ere jaurlaritzari izendapen hori egin zezala, alde bozkatu genuen eta aurrera atera zen mozio hori, baina jaurlaritzak argitu du abenduan, bitxostenen bidez, zeini dagokion oraintxe bertan eskumen hori, eta jaurlaritzak ebatzi duena da, irailean izan genuen eztabaidan ez zeukala inork arrazoi osoa, edo beste modu batera denok geneukala arrazoiaren zati bat, azken finean ebatzi du jaurlaritzak egingo duela azken izendapena, baina horretarako lehenago eskari formala udalok egin behar dugula, eta eskari formal horretan bi dokumentu sartu behar ditugula. Lehenengoa da memoria justifikatibo bat eta bigarrena ekintza plan bat. Memoria justifikatiboan datu objektiboak jarri beharko dira, adieraziz zenbateko bilakaera izan duen etxebizitzaren prezioa azken urteetan, esan beharko da baitare soldaten bilakaera zen izan den, ze azkenean ebatzi nahi da ea Madrilgo etxebizitza legeak 18. artikuluan zehazten dituen bi baldintza horietatik ea betetzen den bat edo biak, ezta? Gogoraraziko dugu baldintzetako bat dela bete behar dela edo azken 5 urteetan etxebizitzaren prezioa igo izana KPI-aren igoeratik 3 puntu baino gehiago, edo herritarrek bideratu behar izatea haien soldataren 130 baino gehiago ordaintzera etxebizitza. Ziten ari gara alokairuaz edo hipotekez. Eta beraz, memoria justifikatibo horretan hori datu horiek eman behar dira, area tensionatuaren perimetro baten proposamenarekin batera. Jaurlaritzak abenduan, beste txosten batean, zehaztu du ja Gasteizek betetzen dituela baldintzak hiri osoan area tensionatua izendatua izateko. Salbuespen bakarra da landa eremua, gelditzen dena kanpoan gutxigatik, baina beste barruti guztiak barruan egongo lirateke, eta beraz, irailean esaten genuen EH Bildutik larrialdi bat dagoela etxebizitzaren alorrean Gasteizen, esaten genuen prezioa maksimo historikoetan dagoela 11 eurotik gora metro karratua, eta baita ere alokairu soziala eskatzen duten personen kopurua maksimo historikoan dagoela, oraintxe bertan 10.000 eta 800 gasteiztar ari dira ja etxebizitza bat eskatzen alokairu sozialean, eta beraz, bi datu horiei hirugarren bat dator edo gehitzen zaio orain, eta da jaurlaritzak esan duela ja Gasteizek betetzen dituela baldintzak area tensionatua izendatua izateko osorik. Esan behar da, EAeko beste bi hiriburuetan ez bezala non partzialki betetzen den baldintza horiek. Beraz, memoria justifikatibo horrekin batera, ekintza plan bat ere txertatu beharko zaio edo sartu beharko zaio eskari formal horri, eta ekintza plan horretan noski hainbat neurri zehaztu beharko dira hartzeko edo helburu nagusi batekin, eta hau da guztiaren helburua, ez da izendapena egitea helburua, baizik eta neurri batzuk hartzea, etxebizitzaren eskaintza eta eskariaren artean dagoen desoreka orekatzeko. Beraz, hori da, ekintza planean zehaztu behar den gauza nagusia, neurri horiek nola hartuko diren eta noiz hartuko diren, ze kronograma batekin batera prestatu behar da, datozen 3 urteetan, ze area tensionatuaren izendapena 3 urteetarako egiten da, zehazteko zer nolako neurriak hartuko diren. Ailegatu gara akordio batera, eta uste du postekoa dela, bai PSE-tik eta bai EAJ-tik sartu zuten zuzenketa bat guke ezarritako mozioari aldaketa bakarra epean zegoena, guk eskatzen genuen lan hau guztia egin zezala udal gobernuak 4 hilabetetan, esan zaigu akaso pixkat gehiago behar dutela eta ezarrapatzeko eskuak 2024 osoa proposatu dezue, onartu dugu, hori bai, sartuz lehen hitza, pixkat adierazteko baita ere borondate politiko bat dagoela, hau artifizialki ez luzatzeko, eta lehenik eta behin edo alik eta laizterren egingo dela lan hau guztia. Beraz, posten gara,
uste dugu gaurko akordioa, aurrera pauso bat dala alokairuaren prezioak mugatzeko sistema baterantz, esan dugun bezala, etxebizitzaren prezioak maksimo historikoetan daude Gasteizen, eta uste dugu 10.800 gasteiztar horiek daudenak alokairu sozial bat aldarrikatzen gure hirian, eskatzen dutela etxebizitza politikak har daitezela, eta zentzu horretan gaurkoa uste dugu aurrera pauso bat dela norabide horretan.